Landetxa elkarteko regional mailako taldeak pasaden larun batean finala jokatu zuen, mailaz igotzeko finala, Berregararen kontra, eta bat eta huts galdu bazuten ere, eta ez bazuten lortu mailaz igotzea, denboraldi txukuna bete dute, eta horren inguruan beraiekin hitz egingo dugu, Inigo Aranbarri bigarren entrenatzailearekin eta Xabi Peña jokalariarekin, kaixo? Bueno, apatu dugun bezala, zenuten lortu mailaz igotzeko txartel hori, baina, bueno, garrantzitsua izan zen zuentzat hor finalean egotea, ez? Bai, azkenean denborari luzea izan da, hasieran lagunen artean hor elkartu ziren, auzoko jende asko, hori garrantzitsua da, eta, bueno, printzipioz talde ona zegoela bagenekin, eta hor jendeak esaten zuen, aurten lortzen dugun, helburua gertu eduki dugu, jendea zoriontsu zebilen eta, baina, bueno, azkenean bakizu, ez dugu lortu. Hala ere jendea konten geratu da, badakigu gauza hauek igual lehenengo urtean lortzeare zaila izaten dela, eta jendeak badaka goguak eta ganora aurren urtean ere berriz saiatzeko. Aipatu dugun bezala baita ere, hor finalean egotea erakuslea da denboraldi ona bete duzuela ez, eta ez dakitzuek ere horrela baloratzen duzuen, ez? Bai, azkenean temporada guztian 4 partida galtzea ere penagarria izan da guretzako azkeneko 2 hilabetetan 3 galtzea eta bidean gelditzea, baina oso pozik gaude egin dugun bideaz eta guztiz konforme, ez? Azkenean gelditu geha partidu batea, baina oso pozik egon geha, taldea oso ona izan da eta datorren urtean saiatuko gara berriz uste dut, guretzako oso urte politia izan da. Zer uste duzue falta izan dela azkenko pauso hori emateko eta maila zigotzea lortzeko? Zer faltatu da, 2 edo 3 gol gehiago sartzea eta listo, besterik ez. Hori da, gu lan egin dugu, urte osoan zehar, hemen ibili geha entrenatzen, partidura jende desente jun da, eta azkenean bakizu, beste baten kontra jokatzen duzunean, bate galduko du eta beste batek irabazi da. Orain gortan, azkeneko 3 final hauetan, 2 hutsegin handiak egin ditugu eta hola geratu da. Faltatu izan zaigu, igual, lasaitasun pixkat eta, sorte pixkat ere, eta listo. Eta hasieratik izan zenuten, aipatu ze uste dut bai, ez? Hasieratik bazenutela helburu hau begiz jokta, edo maila zigotzeko aukera hau izatea begiz jota, edo denboraldiarekin batera ez etorri da aukera hori? Bai, hasiera batean bagenekien taldea oso ona zala. Eta bagenekin lehenengo igoera fase honetan egon behar ginela. Hori lehenengo helburua lortu genuen, gaina derbiak irabazita eta dena, giro politia izan zen hemen zelaian, eta bigarren zati honetako, denboradako bigarren zati honetako, helburua zen aleta goien egotea, ez? Pena izan da, justo korte honean sartuta onda, eta azkeneko momentuan bidean gelditzea. Helburu hau izan, horri biltzia eta borrokan egotia. Taldea hori izan, lehenbizi klasifikatu, eta gero ja hor geundela, lasai, presori gabe hasi ginen, eta ikusi genuen fase honetan ere partiduak irabazten genitula eta hor goian geundela. Eta horre ibili geha, buru belarri eta saiatu geha, jendea dena eman du eta horrekin gehatzen geha. Hori eta gero taldean ze giroa lortu dugun. Azkenean hemen jokalari askok elkarrekin jokatzen dute 12 urtetik. Eta beste batzuk auzokoak dira, kuadrillakoak dira, ez dakizu orduan da famili txiki bat modukoa eta horrek ere azkenean emaitzetan ikusten da, giro ona ikusten da gero partidutan. Hori izaten alda pixka bat ez, taldean edo izan dituzuen emaitza honen gako bat edo ez? Dudai gabe, azkenean giro ona eta gero partidu ondoren benga afaria, ez dakiz, denak elkarrekin gora eta bera, baten etxera, besten etxera, porque hasieran tabernak eta goizisten zituzten, orduan bilatu behar zen nun jun, ez dakizu, horren etxera, ez dakiz, venga, le revientasen, no sé qué, le jodes las camas, tal, orduan... Ez dakizu, orduan horre gero, giro hori islatzen da, gero partiduan egon barzea
lagunakin hor korrikan, ikuste duzu bera dena ematen eta zu ere bakarrik atatzen zaizu. Bai. Eta ikusi duzue emaitza onak lortzea eta final hontan egoteak zaleak ere hurbildu direla zuengana edo sentitu duzue, ez, balorazio hori. Bai, eta auzoan ere juten zeina eta jendea galdetzen egin duzue, edo noren kontra, ze orduta, gerturatuko gea, aur pila bat etortzen ziren hemen auzoko aurrak ikustera, gero hor porteroen atzean jartzen dira Kate Jules, diela taldekoen hooligansak zaleak, eta hor bengalakin eta ibiltzen dira, eta kriston giroa sortatu da hemen. Hori ere garrantzitsua izan da zuentzat, ezakit, indar hori ere edukitzeko eta aurrera jarraitzeko. Azkenean plus bat emate dute, ez? Gogoratzen naiz dela 3 urte hasi ginen hemen entrenatzen, eta hasiera batean oso zaila zen jendea etortzea, taldeak ez zuen auzoko jendea erakartzen. Eta urtean partido batzuk oso politak izan dira, kanpo guztiz bete-beteta, bengalekin, jendea kantatzen, umeak kamisetekin, eta oso polita izan da guretzako, oso polita izan da guretzako. Eta azkenik, heldu den urteari begira, maila mantendu duzue, regional mailan jarraituko duzue. Pentsatzen dut, berriz ere helburu bera izanen duzuela, alik eta goien egotea, alik eta emaitza onak lortzea, eta gainera, urten ikasitakoarekin ere... Eta hori jakinda, kapaza gehala hor egoten, beste, azkenean esperientziak ere puntu bat ematen dizu, da urren urtean ere blokea mantendu eta jendea ilusioakin egoten baldin bada eta gogoak baldin baditugu, saiatuko geha. Eta kapaza geha, badakigu kapaza gehala, orduan urren urtean ere saiatuko geha, dudik gabe. Familia hau mantentzen bada, kategoria zigotzeko hurbil egongo gela uste dut datorren urtean. Hauek gazteak dira, oindikan. Hauek oindikan badituzte urteak hemen ibiltzeko gora eta bera, así que... Más les vale. Xabierrentzako datorren urtean igo beharko gea, bai edo bai. Ez dakit urren urtean egongo naizen, ez dut uste. Mil esker eta zorionak. Eskerrik asko.